Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Eta hemen gaude, lehiatu zen bertze behin ere, Xaloa Telebistako gaztetxoenen lehiaketan, eta gaurkoan Dublinera etorri gara, hemengo ingelesekin, irlanderrekin, ikustera, ze inteligentzia, ze abilezia dituzten, eta bi talde ditugu, hemen nire eskuinean, trampatiak, tramposoak, txalo bero bat, mesedez. Tramposoak. Epaileak bereziki adi egonen gara, ez dakit zergatik, zerbait insinuatzen du bere izenak, akaso susmatzen hili beharko garela. Eta gure ezkerrean berriz, erratzuko, neskatxak. Bi talde arras lehiakorrak, arras adimentsuak, eta burua handitzekin, ez dut erran nahi burua handiak, baizik eta buru gaitasuna handitzekin dituzenak. Eta beren buruak orain aurkeztu dituzte, ea nor demonio ditugun hemen. Bueno, Ibai, nor da Ibai? Ni. Ibai, zuzara. Eta ze adin duzu, eta zure janari guztokoena. Dut 10 urte eta janari guztokoena da lasaña. Lasaña. Nor gehiago? Naizekain bat dut 11 urte eta guztien zei gasna. Gasna, ze gasna? Eusein gasna? Ardi. Ardie. Eta hola, batuena xamorroak eta guztien zeizu? Ere bai, ez, balima da gasna, aitzein. Nor gehiago? Ni azken naiz, 13 urte ditut, eta lasaña nire janari guztien. Lasaña, doblete lasaña, eta nor gehiago? Ni ane naiz, 12 urte ditut eta lasaña ikusten zait. Lasaña, aniztasuna ikusten duzuenez, erratzun, lasaña. Lasaña gaina garbantzuekin egina, eta haragirik gabe, gustatzen zaie, sano. Eta hemen neskatxak, nor dugu hemendik June? Pasta... diruena? Ez? Makaronak, nor gehiago? Ni naia naiz, 10 Lasaña. Ensalada. Litxue bakarrik, litxue utze. Ensalada César. Erromatarren ensalada, nor gehiago? Ni maitane naiz, 11 urte ditut eta sopa. Zopak. Zopak, zano, eta Naizeide batut 11 urte eta guztien zei lasaña. lasaña. Bastu talde hortara, ez? Bueno, hasiko gara froga orokorrarekin, ezagutza orokorrekin, kulturarekin, ea zer moz. Zei jakintza duten, eta neskatxekin hasiko gara. Galdera zail eta konplexu batean. Minutu bat duzue, minutu terdi, errateko, Nafarroako 3 erreka. Hasteko erresa, Nafarroako 3 erreka, erran behar dituzte. Ez du zailtasun gehiegirik. Tamesis izan daiteke bat, beste bat izan daiteke Guadiana. Izan daiteke ere bai, ez dakit, zerreka gehiago dute. Minutu eta erdi dute, beraz, 20 segundo pasa dira. Pentsatzen ari dira. 3 erreka, zuek jakingo zenuten erraten 3 erreka. Ez erran, mango diozue pista bezala. Bat bai. Bai. Bi gehiago behar dire. Ezin duzu erran, ez du importa, ez larritorrekin. 30 segundora hurbiltzen ari zarete, Nafarroako 3 erreka. Fui. Deliberazioetan ari dira. Bota badakizkizuenak, oraingoz. Bidasoa. Bidasoa eta erreka graziosoren bat, nonbait. Arga. Bidasoa eta Arga. 2 erreka bat dire Nafarroan. Bertze bat, bururatuko zaizue. 10 segundo dituzue. Azkeneko erreka bat. Erreka gehiago egoten aldire. Erreka Ibaia da, por si acaso. Erreka edo ugaldea. Bastan, ere bai izan daiteke. Eta denbora pasatu da. Minuto eta erdi pasatu da. Ez dute erran. Ebro izan zitekeen bat. Aragoi, Arga,
zakidu zein izan zitekeen, baina ez dute asmatu. Lehenengo froga hori. Goazen orai tramposoekin, jokatu garbi mesedez. Eta galdera komplikatu xemarra hasteko. Zer dago hegoalderago? Erriberri edo Tutera? Zer dago hegoalderago? Hegoalderago bakizu zer den? Bota erantzuna. Madrid, adibidez, hegoalderago dago. Guinea Ekuatorial ere hegoalderago dago. Eta Guinea Ekuatorial eta Iruña tartean Tutera. bi herri badire. Tutera da erantzuna, erantzun bateratua. Erantzun zuzena, txalo bero bat, mesedez. Tutera edo Olite. Eta tokatzen zaigu orain. Galdera errexagoa orain. Neskatxe egitekoa. Erran, mesedez, minutu eta erdian, bi pertsonai mitologiko. Euskal mitologiako. Basa jaun bat. Eta Lamia. Bikain, bikain. Proba gaindituta. Rexa jarri dugu, laguntza pixkat. Eta orain, eske konpentsatzeko, galdera zaila. Erran, erratzuko kirolari ezagunena. Nor izan zen? Bada kirolari bat bereziki ezaguna, erratzukoa. Xabier Ibargarai. Erantzun zuzena, txalo bero bat, bikain. Xabier Ibargarai, etzen errexa. Galdera gaiago. Eta, hurrengo galdera da, erratzuri buruz. Zein dire erratzuko, guk behintzat aurkitu ditugun, 7 auzoak. Zein dira erratzuko 7 auzoak? Bakizu dago lehitzen duz. Akaso gehiago badire, sentitzen dugu, norbait mindu bada. Ibili gara gu behintzat kotxerekin, bueltak ematen, eta 7 aurkitu ditu. Bai gorri ez da, erratzuko auzoa. Bota, hasi botatzen. Goroztapalbo bat. Iñarbil beste bat. Larreta. Iñarbegi. Azkarate. Untxide. Zortzi dira berez. Baina 7 deekin onartuko dugu. Izpegi zuzena. Eta Urritzate ere gehitzen alko zen. Txalo bero bat, mesedez, ospatu, merezi duzu, merezi. Eta Urritzate, 8. 8 auzoak ez 7. Urritzatera ez gara joan, eta hortaz hartzen du zaigu. Eta, tokatzen zaizu orain erratea, Nafarroako Bortz Mendi. Bortz Mendiren izenak. Katen altzarete botatzen, mendien izenak. Baztanen ere ezagutuko dituzte. Baztan ez da bereziki laua. Eta ikusiko dugu, ea mendizaleak ote diren. Bota izenak nahi badituzue. Auza? Auza bat. Gorramendi? Gorramendi, tu. Saioa? Saioa, trui. Alkurutz? Bat gehiago. Baduzu denbora oraindik gainera, minuto bat. Mendi bat gehiago errateko. Zuek badakizkizue, mendizaleak zarete zuek. Elorta. Elorta. Erantzun zuzena da, azkeneko erratzuko mendi puntu horrekin. Txalo bero bat, mesedez. Eta azkeneko bi galderak egingo ditugu. Zein dire Baztangoiza kuarteleko herria? Erratzu, Amaiur, Azpilkueta eta Eskola. Erantzun zuzena, txalo bero bat. Bikaina. Eta azkenekoa, leheno bikain asmatu zuen kirolari ezagunena nortzen, eta orain tokatzen zaizu asmatzea, margolari ezagunena nortzen.
gu behintzat aurkitu duguna, margolari ezaguna. Wikipedian, jarri dugu. Wikipedian ez behiratu, ez da fidatu behar, baina xaloak ez du presupuesto gehiagorik. Ordean Wikipedian bilatu ditugu erantzunak. Minutu bat. Jose Mari. Jose Mari eta bizena? Jose Mari. Jose Mari. Zer gehiago? Jose Mari Mari. Jose Mari Jose. Jose Mari Arroa Barrena. Zenbat, demora geratzen zaigu. Puntuazio erdia emango digu, izen erdia erantzuterako, APZ-txea bizena galdu zaien, zorionak, txalo bero bat. Eta puntu erdiak, mimikaren txanda da orain, gorputz adierazpenaren bitartez, erakutsi beharko dute, ze hitz ezkutu jarri diegun, eta neskatzen kasuan, Naia eta Maitane hasiko dira, txalo bero bat, aurrera, mesedez. Minutu bat beraz asmateko zein den hitz ezkutu hori. Ez erran, hauarekin, nortzenaz erreixa da, hasteko, beroketan, pixkat. Eta beraz, erran bezala, minutu bat, aitzinera, aurrera. Zertan demonioari dira, lurrean, baletean, edo dantza kontemporaneo, ote da. Nonbaiten sartzen, motxila bat, zenba geratzen zaizue, 40 segundo, badituzue, bota ideiak. Ongi ari zara, Eider, ongi ari zara. Swimming poolean, zertan ari zara, igerian, dantzan, gaueko izarrak bezala, koordinatzen alzarete, zuen artean ere bai. Lotan badirudi, dagoela. 15 segundo dituzue, asmatzeko zer demonio den. Etxea, ez. 5 segundo, hurbil zaudete, eta ez da erantzun zuzena, minutua pasatu da. Kanpina zen demonio, kanpina. Batzeran zineten hola, zuek ere. Kanpina. Eskuekin baino gorputzarekin adierazi behar izaten da, antzerkekin, eta behar ditugu, oraingo biak, mesedez hurbil donat, nor basiko zarete, eta ekain eta ibai ditugu hemen, gorputz ez zeinuekin, gorputz adierazpenarekin, jakinarazteko, han eta ilazkiri zer den hemen altxatua. Dugun honako hau, ez erran hauekin trampatiok, zaretela trampati ustel batzuk zuek. Bale, baduzu minutu bat hoi errateko, errexi bai, ez eraman eskuak burura, hoi errex eginen duzu. Eta minutu bat, 3-2 bat, aitzinera. Minutu bat, horrazten dira. Eliza. Etxia. Aserre badirudi, bai, dagoela, zuerekin. Etxia. Etxia. Mendia, ibigo. Mendia, zerote da, ongi. Zer da, oio egiten duena. Mapatxe bat. Mapatxe bat ote da. Beia, ez? Ez da, beia ardie. Geratzen zaizkiztue, 30 segundo. Zerri, ardie, beia, ekain, zerbait egin, zer demonio izaten da hori. Nola adierazten alda hori. Irudimenari eman beharko diozu. Mendie. Mendie. Bero zaudete. Zakurrekin. Zakurrekin, mendien. Pertsonai. Ez da erantzu zuzena, 10 segundo. Zuztue. Mendie, etxia, 2 segundo. Mendie, etxia. Bukatu da demora. Mendie, etxia. Baserria. Zer izan martzen. Arrasongi eginei bai. Mendia eta etxea. Zen erreixa. Eta orain urrengoen txanda. Nor ditugu hemen. A ber, lehenik eta behin. Ea badakizuen zer den hitz hau. A ber, irakurri ongi. Bai? Zuk ere bai? Bale. Badakite zer den hitz hau, eta beraz, minutu bat duzue, 3, 2, 1, aitzin. Zerrari dira, eskuter batean.
Moztu belarra. Moztu belarra, ideiak, bota ideiak. Maitane eta Naia. Horreitu minutu bat duzuela. 40 segundo geratzen zaizkizu, Korta césped, ez da korta césped. Ongi, nola adierazten aldiozu hori, ongi ari zarete. Korta césped. Belar moztagailue, ez da existitzen izoi. Bota ideiak, 30 segundo dituzue. Zer izan daiteke, adierazi gorputzarekin, nola egiten da. Carrito de la compraekin nik ez dut ikusi inor, belarra mozten. Eta 10 segundo dituzue. Urbil zineten. 2 segundo, denbora. Desbrozadora zenitza. Desbrozatzeko gailua, bizkaiterrek erraten dutenez. Desbrozagailua. Eta hurrengo biak. Jarri hemen, aitzinean, mesedez. Aneta, ilazki. Eta oraingoan hitz erresa baldu dut. Hitz erresa. Eta ara marko zuen minutu batean zer den hau. Erresa. Bueno, por fin lortuko dituzten 5 puntuk. Trampatiek 3, 2, 1 aitzinera. Eskalatu. Egan, Urie, elurre. Kaskarabarra erantzun zuzena! Txalo zaparra da, mesedez. Bai jaun Andreok, Kaskarabarra zen. Eta azkeneko, 2 aukerak markagailuan puntu gehiago lortzeko, badakizue, asmatzen duten bakoitzen dako 5 puntu, berriz ere, lehenengo parte hartzaileak, edo nahi duzuenak, Naia eta Maitane, antzezle bikainak, gai diren minutu batean, errateko hau zer demonio ote den. Bale, erraten dute, konfiantza hundiarekin, lehen ere ala erran dute, baina ez dute asmatu, ikusiko dugu. Neskatxak zer moduz, 3, 2, 1 aurrera. Txirula. Antzekoa, zerbait. Tuba bat, ez da. Saxofoia erantzun zuzena, txalo bero bat. Saxofoia zen, arrazon egina. Eta azkeneko aukera duzue. Oraingoz, badut uste bat eta bat asmatu duzuela. Hemen jarri, Ibai eta Ekain. Hemen jarriko zarete. Eta iazkean buruari eman, eragin, irudimena, bota edo zein hitz, burutik pasatzen zaizuena, erramarko zer den hau. Bai? Ikusiko dugu, zer moz moldatzen diren trampatiak. 3, 2, 1 aitzinera. Kotxia. Traktoria. Bidia. Bidexka. Bero. Bidia, kotxia, bero, ane. Karretera erantzun zuzena da, errepideaz, baina balio du, txalo bero bat. Eta lehenengo 2 froga horien ondotik markagailua honela dago. Neskatxak, zenbat puntu? Uste duzue badituzuela? 4. Nahiko eskorrak, 20 puntu dituzue, zorionak. 5 punto dire asmatzen duten bakoitzeko, hor dago kontua. Eta trampatiak, aitzinetik edo beititik? Aitzinetik, 22,5 puntu, zorionak. Margolari erdia errateagatik, baduze 2,5 puntu horiek, eta pasako gara urrengo frogara. Eta lehiatuzeko urrengo frogarekin, hasiko gara orain, odeitu 20 eta 22 eta erdi dela markagailuak, neskatxekin hasiko gara, oraingoz beititik. Jarriko diegu objektu bat eta beren eskuekin, jakin beharko dute, kitu beharko dute, eta asmatu zer demonio den, izan daitezke edo zein elementu, izan daiteke sua, adibidez, jartzen aldugu.
Gertzen alditugu, 1000 objektu. Probatzen dugu, ez dutela ezer ikusten. Maitan eta Naia beraz, hasiko dira, neskatzen partetik, eta jarriko dugu objektu bitxi bat, eta 20 segundo bertzerik ez dituzue asmatzeko. Eta eskuak mai gainean. 20 segundo dituzue, 20 segundo duzue. Palomita kentzeko gatzagailua. Palomita kentzeko gatzagailua. 10 segundo. Gatza kentzeko gailue. Eta 5 segundo. Froga zaila. Zer? Probador. Denbora joan da. Jakin behar da, bertzen ez dire frogak irabazten. Txalo bero bat ala ere, saiatzea batik. Ezagutu behar dire etxeko objektuak, bertzena, ez da posible. Lehiatuz irabazteak. Eta hurrengo objektua. Objektu zaila, ibai eta ekainek egingo dutena. Eta 20 segundo dituzue errateko zer demonio den elementu hau. Bai gainera. Etu zaila, jarri dugu, pintxo, zer dutela. Lau pata da triangelu bai. Lau pata triangelu bat, pintxo bat. Da Paris. Da Paris! Parisek lau hanka omen ditu. Torre Eiffel erantzun zuzena! Paris, pintxo bat. Parisek pintxo bat du. Erdian. Jarri, urrengoek antikatzen. Paris. Una escena de Paris. Baina okata zen egin zuen, palomita kendu gailue. Palomita kendu gailue. Dago itzaldia. Eta orain Eider eta June ikusiko dute zer demonio den hemen aitzinean dutena. Kontrobatzen dugu, ez dutela ezer ikusten. Bakoitzaren dako objektu bat eta 20 segundo. Aitzinera, eskuak 20 segundo dituzue. Zer demonio da hori. Pexa bat erantzun zuzen, bikaina, Eider. Zuten dituzu pesak etxean, Eider? Ez? A ver. Sí? Estiloa, bikaina. Gatzak endu gailuekin ere egiten aldire pesak. Eta azkeneko froga orain, ane eta ilazkik egingo dutena. Objektu zai komplikatu bat jarri diegu. Kontuz, materialdu bat txiki, bai? Kasu, Ruildu eskuek. Maiak, eskuak mai gainera, zer demonio da hori. Ale, tio, Anek hartu du beratuko monopolizatu du objektua. jo bizi. 15 segundo dituzte, zer demonio da. Gauza bitxi eta zail bat, komplikatu, Eskuartean dutena, 2 segundo. Ideiak, zer da. Ai, mandan gati ematen. Eta demora, Buah, tio. altxatu antifazak. Ana jostatu. Zer da objektu hau? Hau, prehistorian iztari biltzaileek erabiltzen zuten, haien artean divertitzeko, baina orainko gaztek ez dute ezagutzen. Eta orain markagailuan, ukimenaren frogaren ondotik, tranpatiak 27 eta erdi eta neskatxak 25. Txalo bero bat. 27 eta erdi eta 25. Hitz ezkutuaren froga, orain froga pixket komplikatuagoa da, eskatzen du teknika eta irudimena. Eta beraz erakutsiko diet hitz ezkutu bat eta lehenengo parte hartzaileak eman beharko du pista bat. Eta bere taldekideek eman beharko dute hitz bat erantzunean eta horrela ea gai diren asmatzeko hitz hori. Beraz, Naia, zu zara uste dut hasiko dena, txalo bero bat, Naiari. Eta asmatzen baduzu Naia, segi aitzinera, aldiren hitz guztiak asmatzen, bai? Beraz, lehenbiziko hitza, pista bat, erantzun bat, pista bat, erantzun bat, pista bat, erantzun bat, bai? Beraz, Naia, pistak eman behar dituzu hitzez, eta haiek erantzun bakoitza eman behar dute. Eider, Maitane eta June, orden horretan, bale? Beraz, minuto bat duzu, eta hasten da. Hemen, erratzu,
Berdea. Frontoia erantzun zuzena, hurrengoa, lehenengoa. June zurekin. Zuzena. Eliza. Hil. Pertsona. Apez erantzun zuzena, arrasongi. Hiru erantzun. Planeta. Marte ez da zuzena. Pista gehiago. 10 segundo. Pista bat nahia. Planeta, Marte, pista bat. Marroia. Marroia. Jupiter ez da zuzena. 2 segundo. Demora. Ongi zen, Saturno zen. Txalo zaparra da bat, mesedez nahiari. 3 erantzun zuzen, ez dago bat ere gaizki. Eta orain, Ane hasiko da. Pistak ematen, lehen errandun moduan. Txalo bero bat, Ane. Eta hasiko gara honako hitz honekin. Zuek urbildu, eskatu dugu. Irudimenari eta buruari eman, Ekain, Ibai, Iazpi. Orden horretan, bai? Ane, minutu bat duztu. Demora, bai zein den. Aldatuko dugu hitzez. Bai? Demora. Ekain, zuri pista. Oskola. Karakola. Karakola erantzun zuzena. Frontona. Ibai, Berdea. berdea ez. Zuk pista. Eskua. Esku pilota. Erantzun zuzena. 2 erantzun zuzen oraingoz. Bola. Balona. Ezta. Iria. Ezta. Osasun. Pista. Pista, beharrezkoa da. 20 segundo geratzen dira. Pista. Balona. Osasun. Osasuna orain bai erantzun zuzena. Animalia. Lau segundo. Arraina. Eh, Demora. Lehoia zen, ongi joaten zineten, eta 3 edo 4 erantzun zuzen, ane? Mordo bat. 3 erantzun zuzen, txalo zaparrada bat. Eta orain Eiderrekin joango gara, baina oraingoan gainera 30 segundo ditu, minutu bat beharrean. Beraz, 30 segundotan Eider alduzun guztia egin, txalo zaparrada bat. Eider gure txapeldunari. Bota pistak fuerte, 30 segundo erran dugun bezala. Eta honekin hasi beharko zara. Denbora. Maitane. Ez du balio komunikatzea, June, hitz bat. Edo zein hitz. Ez nia, ez da zuzena. Ai, no egiten da. 2 pista gehiago ematen dituzu. Baina, no egiten da. 3 segundo. Denbora. Misterenak. Arroza zen, baina 2 segundo kanpora. Txalo zaparrada bat, mesedez. Eta Ekainekin orain joango gara. Ekain, egurrea eman beharko duzu, 30 segundo dire orain, ez minuto bat. Beraz, 30 segundotan, ea zenbat hitz asmatzen dituzuen. Eta, komplikatu xamarra, honekin hasiko gara. Bai? Ezagutzen dugu hitza? Bai? Bai? 30 segundo beraz, Ibai zurekin hasiko gara. 3, 2, 1, aitzinera. Bestetan. Erratzu? Erratzun, bertze pista bat. Pista gehiago, bota edo zen gauza. Aratzea. Zer, zikirua. Zikiro erantzun zuzena, bikaina. Eta hau? Baratzea. Baratzea. Ane? Tomatea. Tomatea. Denbora.
porrua zen, baina saiakera bikaina, bat gehiago beraz, hemen lortu dutena, txalo zaparra da bat. Eta inteligentziaren frogak akitu dira, orain froga fisikoak frogatuko dira, abiletziarenak, psikomotrizitatea landu beharko dute, eta oraingoz markagailuan, neskatxak, 40 puntu. 40 puntu. Abudo erten da, aixerten da, 40 puntu. Ez dago bat ere gaizki, baina 40 puntu horiek gutxi dira. Trampatien 47 puntu eta erdien aitzinean. Beraz, oraingo trampatiak, ez dakigu trampa eginez, edo zuzen jokatuz, baina aurretik. Eta orain, froga fisikoak. Eta markagailuan beraz, neskatxak 40 puntu, trampateak 47 eta erdin. Eta ikusiko dugu orain, zapiaren, objektu ieskorraren froga honetan, zer egiten duten. Ikusiko duzu gainera froga bitxia dela, bere varianteekin. Eta lehenbiziko zenbakia da... Bi! Pasatu da, gainera. Epaileekin hitz egin behar dugu. Ezin da pastu, ez? Ezin da pastu erditik, Ezin da pastu erditik. Baina gero harpatu dio, zuek puntuak, Ezin da pastu erditik, Erditik pasten bazate, txarra, bai? Haiek orduen. Bat lau, bat lau. Bat eta lau. Bat eta bat oraingoz. Adi. Bi, hiru, lau. Bi, hiru, lau. Bi, hiru eta lau. Ez dago. Eta aukitu die. Neskatzen dago, puntu horiek, adimenarekin aritu direlako. Adi berriz ere, lau, lau, neskatzen dago bertze bortz puntu, objektuz aldatuko dugu. Bat bi, bat bi, bat bi. Neskatxak berriro ere gara, zorionak. Eta orain rebantxarako aukera. Bat! Bat, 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 bat. Pasatu da. Eta beraz, puntuan eskatzen zakore, bai? Orain hau dago mugitzen, Orden ere suertia tokatzen da. Lau! Ongi! Ondo jokatua, trampatien jokaldia.
Bi lau bat. Bi lau bat. Erregetronua egin beharko dute. Bi lau bat honetan. Bi lau bat. Neskatxak berriro ere garaie. Bat bi hiru lau. Bat bi hiru lau. Ez du balio horrek. Ukitua. Neskatxen dako, beste 5 puntu. Bi hiru. Bi hiru. Bi hiru. Zer egingo ote dute? Nola jeitxiko ote dira? Abilezia, psikomotrizitatea, nola iritsiko ote dira? Ez dira iristen, hasiko gara objektua igotzen pixkanaka. Eta ikusiko dugu. Eta neskatzen dako berriz puntua. Eta objektu eskorraren jokoaren ondotik, emaitzak zera dira. Tranpatiek 2 aldiz irabazi dute joko hau, eta neskatxek berriz 8 aldiz. Beraz, emaitza markagailuan, buelta eman zaio, erremontada bat egonda, eta orai, tranpatiak 57 puntu eta erdi dituzte, eta neskatxek berriz, 80 puntu zorionak, neskatxei, merezitako garaipena, borrokatua egonda benetan, baino azkenean, neskatxeen gaitasun psikomotrizitatiko fisiko horiek lagundute, zorionak.